krisia bera sortu zuten lan eginez. Era horretan, gastu sozialaren murrizketa politikak aplikatzen dituzte. Errenta alto, enpresa eta kapitalaren arti dagoen sistema fiskal bat mantenduz. Gurenan eskubideak eta babes soziala txikitzen dituzten heinean. Esaten digute ez dagoela dirori, jende arteari, bizi baldintza duin batzuk bermatu ahal izateko. Baina soberan hobein dago gorko joan ditu eta gure ingurunean deuseztatu eta biztanleriaren mugikortasun arazoa konpondu ez dituen HT bezalako obra faraoniko eta zentzu gabe batean xautzeko. Lotagarria da, desenplegutazak nabarmeniko direnean, bera ezabatzeko beharra diskurtso politikotik desagertu izana. Eta guztiaren gainetik, soilik defizit publikoa murrizteko beharragatik ordezkatua izatea. Krisi hau baliatu nahi dute, kapitalak indar korrelazioan irabazten jarraitu dezan. Hau da, neurri gabeko akumulazioa eta irabazioak hobesten jarraitzeko. Nahiz eta horretarako, biztanleriaren gehiagoa lanik gabe edo gutxiko latiko eskubide edo eskubide sozial gabe utzi behar. Politika horiek eragin partekana izango dute. Jetarteko babes gutxien duten pertsona eta kolektiboengan, inguru denenean, erotan nikez adibidez. Kontestu honetan, gobernu espainiarra beste behin ere Euskal Herriari oso kaltegarria izango den lan erreforma inposatzen dio. Erreforma honekin, kaleratzea erraztu eta merke agotzen da. Gobernuaren partetik bera subentzionatu. Era berean, erreforma honek, erraztasun gehiago emango die enpresei lan hitzarmenak bete ez ditzaten, bai soldata igoerei dagokionez, zein lan baldintzen aldaketan nabarmenei dagokionean. Beste puntu batzuk gertatzearen, irabazi asmoa duten enplegu agentzi pribatuak legeztatzen ditu erreformak eta ETP-ei legezkoetan murrizketa orain zegoazenak ebaketzen dute berat aktibitatea lasai eraman izaten. Izan da guztietan, erreformek ez dute enplegurik sortzen. Lan harreman eredua prekarizatzeko oinarriak jartzen dira. Eta azken honetan ere, baldintza okerragoetan eta soldata txikiagoekin sartu gara lanera erreforma eta gero. Oraingoan ez da ezberdina izango. Erreforma honek langile gehiago kaltetuko ditu. Merke kaleratzea errazteak langile guzti-guztian jartzen gaituztelako arriskua. Gaur lanean gaudena kaleratzeko aukera handiagoak izango dira. Eta bihar hartuko dituztenek ez dute inolako segurtasunik izango. Kaleratzea beti izango baita, posiblea eta merkea. Eta tartean, enpresariek esango dute nola eta zer entruk egingo dugu lan. Enpresaren martxaren arabera. Erreformarekin, enpresei egun dituztena baino erraztasun gehiago emango zaizkie, hitzarmen kolektiboetan adostutako soldatak eta lan baldintzak une oro aldatzeko. Horrela enplegua sortzea ezinezkoa da. Lan asko dagoenean lan orduan luzantzeko aukera izango dutelako, eta lan zama txikitzea langileak kaleratu edo lan orduan murriztekoa. Herrietan hasi gara orain gutxi erabaki dituzten murrizketak nabaritzen. Zerbitzu sozialetarako aurrekontuak bukatu dira. Larunbatetan anbulategiak ixten hasi dira. Ikusitakoak ikusita, herri txikietakoak erabat itxi eta eskualde muruetan bakarrak hartzea iritsiko direla esatea ez da gehiagizkoa. Eskoletan ere hasi dira murrizketa forma hartzen. Heziketa berezirako irakasle kopuruak murriztuz. Orain, lan erreforma eta horrengoa pentsioena, edota negoziazio kolektiboarena. Neurri guzti hauek hartu ezain pronto, iragarri digute ez direla nahikoa. Eta etorriko direla berria. Greba orokorra egiteko arrazoiak soberan ditugu. Hori ez du inor gauzitan jartzen. Greba egitea beharrezkoa ote den eta zerbaitetarako balio ote duen bi galdera horiek lantokietan. Eta kaleak behin eta berriro egiten dizkigute. Guk ez dugu zalantzarik. Neurri hauen kontra jarriz, gauzak aldatzeko, borrok egiteko prest gaudela adieraztea, da gure aldarrikapenak entzunak izan daitezen bide bakarra. Eta kalera ateratzen garenak, geroz eta gehiago izatea, da instituzioen aurrean gure aldarrikapenak indartzen ari direla erakusteko modu bakarra. Borrokak egiten gaitu langileok eskubideen jabe, eta borroka egitea da gure eskubidea defendatzeko bide bakarra. Borrokaren bidez, indargabetu ditzakegun lan erreformaren ondorioa. Erreformak enpresari erraztasun guztiak eman arren, neurri horiek martxan jartzeari uko egin, eta lantokietan gatazka sortzen badugu, lortuko dugu enpresariek legeak ematen dizkieten tresna guztiak. Erabile aurretik, bi aldiz pentsatu behar izatea.